Diputación Foral de Vizcaya, nuestra idea es apoyar a las empresas en todos aquellos proyectos que le dan un valor diferencial, es decir, en la innovación, digitalización, sostenibilidad, emprendimiento, talento, internacionalización. Entonces hemos publicado una guía de ayudas que lo que hace es facilitar y que las empresas sepan un poco cómo les podemos ayudar desde un punto de vista de programas de ayudas, que este año vamos a poner 28 millones de euros para apoyar a nuestras empresas, y también desde un punto de vista de servicios, que son otro tipo de ayudas que se dan desde Bizkaia Talent, desde BEAZ, desde Seed Capital o desde la propia Errota, que es una entidad, la entidad local aquí del territorio. Entonces nosotros ahí, aparte de esta guía, lo que nos gusta es estar cerca de las empresas para conocer directamente los retos y tratar de orientarles en qué es mejor hacer, porque hay mucho tipo de ayudas para seguir mejorando e innovando. Zulaibarrekin solasaldi honetan lanbide heziketa enpresekin gerturatzeko saioa egin dugu. Oso garrantzitsua da lanbide heziketan garatzen ditugun berrikuntza guztiak gure ingurune, gure enpresa sare guztietara banatzea eta bermatzea gure ikaskuntza prozesuetan enpresak behar dituzten berrikuntza horiek ere txertatzea. Eta horretarako Tkgune programa daukagu, zeinak erantzuna ematen dien enpresak dituzten aurrerapen teknologiko horien inguruan dituzten erronkeri aurre egiten diegu gure irakaslegoaren jakintzari esker. Hemen okin duguz enpresak, alde batetik, eta bestetik okin duguz udalak, ezta? Eta bai baitak eta bai besteak oso garrantzitsuak diren nolabait, eskualdeko garapenerako eta lehiakortasunerako. Orduen guk gaur azaldu duguna, nik neuk azaldu dudana izan de lanbide heziketako sistemak, kasu honetan Zulaibar ikastetxeak, ze tresna, ze herramienta, ze zerbitzu jartzen dituen bai enpresen eta bai udalen eskuetan lehiakortasun hori lortzeko. Beti ere, gure zena dan hori aurrera eramateko, hau da, talentua sortu, baina bailarak behar duen talentua, Euskal Herriak behar duen talentua.